zure munki, berak baina jolas dagi zeure urian, eta dakiz ezer isarren urian, osu dagitzube guztiak Lehen aipatu dugu Lizarri, eta orain neure txiki batian behintzat Lizardi datorkigu guana. Eta dator Ricardo Arregi Díaz de Herediaren poesi batekin. Denok ezagutzen dugu Bultzi Lehiotek izeneko poesia Lizardirena, non berak trenetik kontatzen digu ikusten duen guztia, paisagia, gizonak eta denetik. 100 urte geroago, Ricardo Arregi Díaz de Herediak egin du gauza beretsu bat. Trenetik kontatu berriak gauza kontatzen ditu autobusetik. Eta kuriosua da, beste diferentzi bat da, Ricardo Rengan ez da sumatzen nostalgiarik. Baina bere poesia hontan presente daude, alde batetik Fernando Pessoa, baina bataz ere Lizardi. Horra hemen autobusetik Ricardok kontatzen diguena. Ederrak dira baso ilun horiek, mendi goron gordinak, ederra da zeruaren goibela, elardi busti ezen gainean, ederrak eguzki
sartu, naturarekin bat izan eta hori guztia. Ederrak kristalaren bestaldean baitaude, nire buruakin jolasean mugitzen dira irudi lausoak. Ederrak kristalaren bestaldean baitaude, nire buruakin jolasean mugitzen dira irudi lausoak. Ederrak dira ibai irekiak, magalaietako soro berdeak. Ederrak ardiak, ederrak behiak, beren atarasian, ederrak baserizak, oinoetan, iriziri, naraman, autobusak, eskainirit, tartea metzezko, irudimenezko denbora pasa, jolas beso atarra, baina ez da bertan gelditu behar, aurrera segitzen du, Lizardiren itzala berriz agertzen zaida.